zaila izaten da gaur bezalako manifestazioa ikustea eta herri honetan gai gutzik biltzen dituzte honelako manifestazioa anitzak, zabalak eta kolore askotarikoak. Gai bat izaten da Euskara bera, hau da gu euskaldun, gu euskal herritar egiten gaituena eta beste gaia da hause, hain zuzen ere, euskal herriko presoen egoera. Beraz, gaur ikusiko dugun irudia da, manifestazio anitza, zabala, eta kolore askotarikoa, hain zuzen ere ardatza delako herri honen bakegintzan eta normalizazio politikoan. Itz egin behar dugu lehenago ondorio ez, eta itz egin behar dugu gatazka kutsi dituen arazo ez, eta itz egin beharko dugu ere zergatiez. Hau da, zergatik heldugaren egoera honetara eta zer egin behar dugu norain Euskal Herria eraikitzeko zen izan den gatazkaren zergatia eta zer egin bar dugun horri buelta emateko.